LibreCom software eta teknologia librearen kongresua burutzen ari da oraintxe bertan Euskalduna Jauregian Bilbon eta horren aitzakian hortaz hitz egiteko asmoa dugu. Eta hortaz hitz egiteko jakina, hemen mailan adituak behar, ni ez bain naiz bater jakitun saltza hauetan. 1500 profesional bilduko ditu kongresu honek eta hain justu ere ESLE elkarteko Eneko Astigarraga dugu hemen, presidentea. Zer da ESLE, arratsaldeon, Eneko? ESLE da Euskadiko software libre eta ezaguera irakiaren enpresen elkartea. 40 enpresa gara gaur egun eta gutxi gora bera 1500 profesional daude bertan. Ondo, laizter esango diguzu zer egiten duzuen elkartetik. Gurekin da, aldi berean, Jon Bengoetxea, Tumaker edo Tumaker, nik nahi bezala esateko esan diazu. Tumaker esango dugu, enpresako kidea. Zer egiten duzu zuen enpresan? Gure enpresan egiten ditugu 3D impresorak eta 3D eskanerrak hemen garatutak, Euskal Herrian garatuta eta mundu mailan saltzen ari gara. Oso modan daude gainera orain impresora hori. Bai, neko etiketa, modan dagoen etiketa bada, ez? Baina, etorkizuna handia daukalako. Eta gurekin baita ere kode sintaxeko Josu Azpilaga, arratsaldeon, zer da zu egiten duzuena, oso geroztanago interneteko mundu zabal horretan aritzen zarete, ez? Bai, gu ere ESLeko kide gara eta aldorretik softwarea garatzen dugu, interneteko aplikazioak, bai webgune publikoak edo intranetak, aplikazio pribatuak eta mundu horretako edozein aplikazio, printzipioz. Mundu hori, eremu hori, arlo hori ezagutzen ez duenarentzat, zer da teknologia librea, zer da software librea, Eneko? Software librea, ulertzeko moduan. Bai, errez esateko da tripak usten duen softwarea. Bada, ezagutzea nola eginda dagoen. Eta horrek ematen du aukera, software hori hobetzeko, errezago berrizteko, baita ere beste batzuekin banatzeko, o beste nahi baduzu, enpresa batek beste hornitzaile batei eskatzeko zerbitzuak zen ikusten du nola egina dagoen. Ez da kutsa itxi bat, beste software mota izaten da kutsa itxi bat, saltzen dizutena eta zuk ez dakazu aukera hor ezer mugitzeko. Software libre eta teknologia irekiak ematen dute aukera hori. Ematen dizute teknologia, erosten duzu, usten dizute eta dakazu aukera hori hobetzeko. Hobetzeko, konpartitzeko, erakusteko, eta aplikatzeko nahi duzun sektorean. Eta bestearekin egin liteken bakarra erabiltzea da. Sortzaileak nahi duen moduan gainera. Hori da, kutsa itxi bada, emate dizut eta ura izorratzen bada, bakarrik saldu dizun enpresari, proveedoreari eskatu dizaiokezu hori konpontzea. Software librean adibidez, zerbait hobekuntza bat nahi baduzu, o zerbait oker baldin badijoa, aukera asko dakazu, teknologia hori ezagutzen duen, enpresa ezberdinei eskatzeko, zerbitzuak hori hobetzeko, o zuk zeuk baldin badakizu, sartu horren tripetan, horren kodigoan, eta aldatu. Horrek ematen du enpresei, erabiltzaile orokorrean malgutasun asko, eta esan dudan bezala, lehiakorrago eta berrikuntza azkarrago berritzeko, bestela egon bezala zain, probedo, hasierako hornitzaileak, arek nahi duenean, konponkera egiten dizu, aldiz libre izeterakoan, kasu aukera, harek ezin badu, beste baten ganazoaz, oso zeuk moldatzen zara. Hor aldea da, material hori zuk garatu dezakezula, eta bestela itxoin behar duzu, sortzaileak noiz garatuko duen, ez da? Hori da, adibidez, euskararen kasuan argi dago, software libreari esker, gu geuk euskaratu dezakegu softwarea. Aldiz, kutsa itxi, software itxi horretan, itxaron behar dugu, softwarea sortu duenak, gogua dakanean, euskeratzeko, adibidez, eta ekartzeko adibide praktiko batera, ez? Software libreak ematen digu aukera hori, bai hizkuntzan arloan, o bai beste mila teknologian arloan, industriarako softwarean, komunikabideetarako softwarean, etxegintzarako, nahi duzun softwarean, aukera hori ematen du. Zuk konpondu, o beste baten gara jo, hori hobetzeko. Teknologia librea defendatzen duzu ezuek, Jon, Josu eta Eneko, eta gainera esaten duzue onura ekonomikoak eta gizarte onurak dituela. Zer esan nahi du horrek? Bueno, azkenean, softwarea irekia den momentuan, zu ere baliatzen ari zara komunidadeak edo beste jende batek, beste garatzaile batzuk egin duten aplikazioa edo sortu duten ezagutza hori, eta zuk nolabait ura baliatuz egiten diozuna da beste kapa bat erantzi, beste garapen gehigarri batzuk egin, eta era berdinean egin duzun lan gehigarri hori era berdinean askatu egiten duzu
komunidadera, eta orduan sortu daitezken bestelako mugimenduek ja puntu hortatik egiten dute euren garapen gehigarri hori, bestelako enpresa itxiek edo egingo luketen moduan, ez? Orduan, nolabait enpresa bakoitzak bere onura bilatzen du, noski, baina era berdinean egiten den garapen guztia eta gizartera, komunidadera, kasu honetan informatikarien komunitate horretara askatzen da, eta nolabait ekarpen bat egiten da ezagutza ireki horretara, atetik datozenak edo ondoren datozenak ere, zuk egin duzun bide hori berdina egin beharrean, hori baliatu dezaten. Ia errealitate utopikoa da, ez da? Truke gizarte bat izango litzateke, nola bite esateko? Bai, gaina, komentatu nahi nuen gauza bat, software hitz egiten ari gara, baina hardwarearekin berdina gertatzen da. Gure kasua hori da, ez? Software azkenean intangible hori, kodigo hori da, baina gero zu makina bat sortzen dezunean, diseinuak eta nola egin dezun eta burniak, motorrak, elektronika eta hori dena ere aldezu komunitateara bideratu, librea utzi. Beste batzuk hori bere mejorak edo bere aldezu azten jutea, jakinduri hori. Eta hori ere hardwareekin lortu daiteke eta horren indarra hartzen ari den movimentu bat da, ez? Eta softwarearekin bezala, hori, azkenean berrikuntzak oso handiak izaten dira, oso azkarrak, ez? Azken finean etzeak jendearekin konpartitzen, eta jendeak egiten ditun mejora bakoitza, denentzako mejora bat, ez? Eta hori, gero habilidadea eduki behar da, hori negozioan bihurtzeko, ez? Etekina ateratzeko, ez da? Etekina ateratzeko, ez? Baina, alda eta kasu asko daude eta gero eta gehiago. Zuek esate baterako makina bat diseinatzen duzuenean, ez duzue erregistro bat sortzen? Beste batek nola nahi erabili ez dezan? Ez, patentean mundua adibidez, ez? Azpimarran, hitz egin genuen horretaz eta horregatik gogoratzen ez. Patenteak aukera bat dira, eta hor legitimitate guztia daukate, ez? Gertatzen da batzutan erabiltzen dela ez besteak aurrera egiteko, ez? Pixka barrera bezala jartzeko, ez? Kasu honetan, ez? Azken finean guk ikasi ditugun gauz asko eta guk egin ditugun gauz asko dira beste batzun lanatik sortuta, ez? Eta horren zuk egin behar dezu zerbait eta nik horrei onuratea balen badiot, nik egiten detena eta egiten dituten mejorak ere zuretzako izango dira, ez? Horren azkenean da denak irabazten dugu, ez? Bai, gaurko ekonomian hori dena da pixka eta arraroa, ez? Pixka bat kontraintuitibo esaten da, ez? Baina gero lortzen da, noski, eta jendeak ez daki, baina gure inguruan dagoen teknologia asko eta asko egunero erabiltzen dienak libreak dira, eta jendeak ez daki, baina hala dira. Seguru asko nik daukadan zalantza bakarra, edo bakarrenetakoa, negozioarena da. Garbi dago, enpresa batek bere softwarea izten duenean, lehen enekok esaten zuen bezala, kutxa batean sartzen duenean negozioa egiteko dela. Nola egiten duzue zuek negozioa, software bat guztien esku utzita? Badirudi musutruk egiten den gauza badala, baina hobekuntza hauek azkenean egiten duzu, bai zure bezeroarekin, bai zure hornitzailearekin, bai baliteke zu bezalako beste enpresa batzuekin, eta azkenean produktua hobea egiten da, askoz ere lehiakorragoa. Eta zerbitzuetan ematen duzu onurak, lortzen duzu onurak. Produktu hori askoz ere lehiakorra eta berrikuntza gehiagorekin izaterakoan, denen ekarpenerekin, askoz errezagoa ere, adibidez mundu mailan jartzen duzu. Eta hori da balore bat, adibidez, inbertsoreak kontutan izaten dutena. Oin bertan, Librecomean dakagu enpresa amerikar handi bat, estatu batuetako bortzan kotizatzen duena. 6.000 langile ditu. Nola egiten du negozioa, eta dira teknologia irekiak. Eta hemen bertan ere badaude enpresak esle barruan eta ez bakarrik esle barruan, Euskal Herrian bertan, teknologia irekiekin negozioa egiten ari direna. Azkenean, diru desente mugitzen ari da. Ere honetan ari gara enpresak aipatzen, baina beste erakunde batzuk ere sartuta daude, administraziokoak esate baterako, ez?
Bai. Udaletxeak, eta gainera Munitzeko alkate ez, baina tekniko bat dago, eguneko iraultza egin zuena ez da. Munitzeko udalak urtero aurrezten ari da, adibidez beste onura ateratzeko. Aurrezpen, hori da asko aipatzen duzuen kontzeptua. Onura ateratzeko beste modu bada aurreztea, eta Munitzeko udalak urtero 10 milioi euro aurrezten ari da. Eta administrazioa, bakarrik sektore honetan, sektore guztian gaur egungo ekonomia garatuetan, ekonomiaren 40%, traktoreak dira, orduan software munduan, teknologiarekin munduan, are gehiago, badago, adibidez, beste hauekin lotuta dagoen open data, datu irekien eta transparentzianen aldetik oso garrantzitsua direla administrazioaren aldetik, oina dazkagurak arazo hauek korrupzioarenak eta neurri handian kendu daitezke, transparentzia balego datu irekiren bitartez. Zu baldin badakizu zure udaletxean, zure diputazioan, zure gobernuan zeintzu diren aurrekontuak, zein pagatzen zaizkion fakturak eta asko zailagoa da egitea korrupzioa. Kontu handiagoarekin egiten administrazioarekin ez bakarrik software teknologia irekien demanda bezala, baizik eta beste kontzeptu ireki hau da, open kontzeptua nahiko zabala da. Eta kultura hori ari da zabaltzen gure artean? Bai. Kostatzen ariko zaio, ze gure ohiturak beste enpresa batzuren bueltakoak dira, ez? Oraindik ere. Baina gero eta zabalduago dago, eta kultura irekia eta administrazioa aipatu duzuena lehen, administrazioa gero eta nabarmenago doa bide horretatik, eta gainera tokatzen da bide horretatik joatea, ez software irekiera eta software irekieren aldea pausoak ematera bakarrik, baizik eta pixkat datu irekiera, gestio irekiera, eta kontu horiek guztiak kudatzeko bideatera, ez da? Eta orduan, pixkat sare kontzeptu hori, eta ari da poliki nik esango nuke edatzen. Eta enpresa pribatuen sektorean ere bai, azkenean, neko komentatu duen bezala, diru asko ari da mugitzen teknologia irekien inguruan ere, eta mundu mailan lehiakorra izan baldin baduzu zenbait teknologiarekin, oso zaila da dena zuk egin eta dena zuk kontrolatuko duzun teknologia eta software batekin, hor dauden gigante eta erraldoi horiei aurka egitea, ez? Orduan, pixka bat besteen lana baliatu behar duzu zure onurarako ere, eta gero neurri berdinean zuk ere zure eskaini. Sektore honen edapenean zalantzarik gabe kongresuak, gaur burutzen ari zareten kongresuak lagunduko du noski. Toolmaker enpresak zer bilatzen du kongresu honetan? Labur esan da, Jon? Ezagutzea, hor etortzen den jendeak zer lan egiten dugun ezagutzea, eta azken finean bilatzen dituzu kontaktoak eta pixka bat ireki enpresa, jendeak ezagutzea gure proiektua, eta hortikan azken finean negozioa sortzea, kolaborazioa eta hori dena, eta ere gure esperientzia kontatzea jendeari, jende asko esaten dizu, eta zuk galdetu didazuna, baina hau patentatua ez da, patenta irekia da, eta zergatik, eta esplikatzen duzu, eta gero hardware mailan nola softwarerekiko antza handia daukan, eta esplikatzea, eta jendeari pixkat inspiratzea alde hortatik, hori da pixkat bilatzen duguna, propietatearen zentzu oso barruratua sartua daukagu eta harritu egiten gaitu olako jarrera batek, ez? Zupentsa, ni uste, gizartea gero eta propietatea gero indarra galtzen ari da. Jendea nahi du gauzak erabili, ez eduki. Osea, zu Google ez duzu erosten, erabiliten duzu. Gero nola sortzen dituen bere xoxak da beste gauza bat, ez? Baina gizarte hortik dihoa, ez? Orduan, bai da gaudela, seguna, iraultza batean, ez? Murgildutak, eta hardware o software libreak asko, osea, kriston pisua hartuko du, zaretik propietatea ez da garrantzitsuena izango, ez? Erabiltzea, gauzak eskuragarri edukitzea. Kode Syntax enpresak, zer bilatzen du kongresu honetan? Edo zer eskaintzen du? Antzeko parecido. Batetik gure proiektuak eta egiten dugun lana kanporatzea, eta bizkat adieraztea hemen ere gaudela teknologia hauekin eta teknologia ireki hauekin lan egiten dugun enpresak, askotan Silicon Valleyra begiratzen dugu, baina eskala txikiagoan. Baina hemen ere gaudela olako teknologiarekin lan egiten dugun enpresak, eta bestalde baita ere gurea bezalako beste enpresak ere ezagutzea, ze bakarrik lan egiteko ere proiektu askotan ez gara gai, eta orduan hor sarearen idea hori geure enpresen artean ere datu beharra daukagu, eta elkarrekin proiektu gehiago egin, batera
lan handiagoei heldu eta zein dabilen mundilo honetan eta gure ingurunean horiek ere ezagutu. Oso ondo, bukatze aldera, Eneko, pare bat galdera, bata, Euskal Herria nun dago kokatuta software librearen ere monetan? Nik uste estatu mailan erreferentzia garela, pentsat etorri direnak estatutik ala sartu digute, beratzen dugute zer egiten ari garen eta referentzia gara, eta nahi dugu esletik eta librekon kongresoen bitartez, pixkat Europa mailan ere ipintzea Euskal Herria, Bilbo, pixkat mapa horretan, ez? Igual ez estatu batuako mailan, Europako maila punta-punta, baina pixkat indartzen joatia eta behar dugu. Horretan lagunduko du kongresuak ez 1500 parte hartzaile, 2000 horrelako. Hori da, 1500 lagun bildu gara, 600 inguru enpresa eta erakunde, eta nik uste dut referentziako puntu bat izen dela estatu mailan eta kanpotik ekarri du, Munitzkoa aipatu duzu, Forretik, Amerikanuak ekarri dugu, Red Hat enpresatik, Frantziatik jendarmeritik ekarri dugu, zehaiek erabiltzen dute software librea segurtasunean, eta jende asko ekarri dugu. Eta amaitzeko labur, Eneko oraintxe bertan Josuk esan du, bakarlanean nekez egin daitezkela gauzak, zuek 40 enpresa zaudete, esle elkartean, nola erakarriko zenituzke gehiago oraindik ere? Zein da zure deia? Nik animaten nituzke elkarrekin gauza gehiago egin daitezkela, berrikuntza gehiago sortu eta erronka dakaguna da, hemen egiten ari gara gauza, baina munduratzea nahi dugu, nazio horta ekaratzea. Eta horretan elkarrekin joatean ikustut errezagoa dela. Software librea, teknologia librea, eskerrik asko Eneko horren bueltan argia emategatik, gauza bera Jon eta zuri ere Josu, eta segi berrez ere jardunaldietara handik atera zaituztegu eta. Gaia interesgarria, ez genuen askorik, ez genekien askorik